Bideo tutorial honetan LibreOffice Writerreko estiloak nola erabilia azalduko dizuet. Estiloak dokumentu batean, adibidez, paragrafo asko baldin baude, paragrafo guztiek itxura berdina izateko erabiltzen dira. Edo titulu guztiek formatu berdina izan dezaten. Adibide simple batekin errazago ulertuko duzuela iruditzen zait. Horretarako, lehenik eta behin, aritza hitza titulua izango da. Hau titulu bihurtzeko modu ezberdina daude. Batetik, tamaino aldatuko diot, beltztua eta erdian geratuko zait. Eta guri iruditzen zaigu, honek titulu itxura duela. Baina dokumentuak ez daki hau titulu badela. Horretarako, hobeto da, hemen dagoen aukera hauetatik titulua dela esatea, edo bestela, menu printzipalean dagoen estiloak titulua. Berak propietate batzuk ematen dizkio titulua delako. Adibidez 28 tamaina, lodia eta zentratua. Baina guk beste propietate batzuk eman badizkiogu nahikoa da, hemen klik egin, eta hemengo fletxa honen bidez editatu estiloa. Estiloa editatzeko, adibidez hemen letra tipo atalera joango naiz, eta 28 izan beharrean, nire kasuan 26 izatea nahi dut, beste mota bateko letra aukeratuko dut, adibidez hau, erregularra, eta adibidez azpimarratze bikoitz bat sartuko diot. Orduan titulu guztiak edo titulu printzipal guztiak horrelakoak izango dira. Hor nuen aplikatu eta dos egiten badut, ikusten dugu titulu horrela izango dela. Adibidez, sailkapena hitza titulu izaten nahiko izango nuke hemen estilo lehen etxia kendu eta titulua dela. Orduan, jada, biek formatu berdina izango lukete. Honek lan aurrezko aurrezten digu eta lan aurrezteaz gain, ondoren aurkibideak eta antzerakoak egin nahi baditugu, guztiz beharrezkoa da era automatizatu batean, berak interpretatzeko zeintzu diren tituluak, zein izenburuak eta bar. Beraz, kasu honetan, nirean sailkapena ez da titulua, beraz atzera egingo dut, eta zegoen bezala utziko dut. Hurrengo pausoa paragrafoekin sartze izango da. Hemen paragrafoa dut, baina beak estilo lehen etxi bezala sartzen ditu hasiera batean testu guztiak. Hemen klik eginda, testu gorputza edo paragrafoa dela zehaztuko dut. Berak propietate hau ematen dio. Adibidez, zentimetro bat inguruko koska, baina ez dio bestelako formaturik ematen. Nik adibidez, lerro artea sartu nahi diot, koska aldatu nahi diot, justifikatua jar nahi dut, horretarako, ona joango naiz, eta testu gorputza, editatu estiloa. Behin hori egindakoan, adibidez koskak eta tarteak atalera joango naiz, eta esango diot, lehen lerroko koska, 1,5 zentimetroko izatea nahi dut. Ondoren gaina, paragrafoen azpian, 0,2 zentimetroko tartea ezarriko dut, eta lerro artea 1,5eko jarriko dut. Hortaz gain, lerrokatzean, ezkerran egon beharrean, justifikatu egoten nahi dut. Orduan aplikatu, hemendik aurrera, paragrafo guztiak itxurago izan beharko lukete. Baina itxurago izateko, paragrafoa dela esan behar diot. Adibidez, tarte guzti hau, nire ustez, paragrafoa da. Orduan, testu gorputza. Ikusten duzu, propietateak eman dizkiona. Hau guztia ere, paragrafoa da. Hau ere, paragrafoa da. Hau ere bai. Ni paragrafoa ditzen diot, baina testu gorputza. Eta hau ere, testu gorputza. Ikusten duzu orain, aldaketa simple batzukin, testuko paragrafo guztiek itxura berdina hartu dutela. Hau oso interesgarria batez ere horri askoko dokumentuak baldin baditugu. Eta aldaketa bat egiten badugu, adibidez, koska hau 1,5tik batera aldatu nahi badugu, hor aldatu eta denak eguneratuko lituzke. Adibidez nik hemen izenburu hau ditut, sailkapena da lehenengoa, eta esan nahi dut lehenengo mailako izenburua dela. Orduan, hona etorriko naiz, eta horrela agertuko zait. Adibidez hemen tarte gutxi dagoela iruditzen zait, orduan, propietate hori aldatuko diot, editatu estiloa, eta koskak eta tarteaken, paragrafo azpian ere, tarte gehiago sartuko dut. 0,5 jarriko dut, bai beran eta bai gora. Horrela, separatuko egongo da paragrafotik. Aplikatu eta ados. Orduan ikusten dugu tartea handiago dela. Hone goraka gehiago dauka, paragrafo honek azpian ere tarte bat duelako. Orduan, sailkapena, niri gustatzen zait bere formatua, baina zuek ikusteko, adibidez, hemen aukeratzen badut erabilerak, erabilera hau ere lehenengo mailako izenburua dela esaten badiot, ikusten duzu egin duela,
Horrela guztiekin, hazkuntza, lehenengo mailako izenburua, gaixotasuna, vale? Eta kultur balioa ere lehenengo mailako izenburua da. Berdina egin halko nuke, bigarren mailako izenburuekin edo bestelakoekin, vale? Ona joaten banaiz eta adibidez hauetaz aparte beste zerbait aldatu nahi badut, hau da ez izenburua, ez titulua, ez testu gorputza, bestelako zerbait, estilo gehiago gainean klik egin eta eragertzen zaizkit, adibidez, 10 izenburu ezberdin, indizearen itxura, orrionearen itxura, sinadura, testu gorputza, taulak, epigrafeak, goiburua, ikusten duzu hemen ditu dela propietate guztia, horren gainean klik egin eta editatzeko aukera izango nuke. Hauek paragrafoekin lotutakoak, hauek karakterekin, enfasiak idazteko edo mota ezberdina ditugu, markoak saldatuko dut, horri estiloak ere baditugu, adibidez, horri mota bat definitu ezak eta